destakatzen da gauza bat, eta hori da desberdintasun bat aukida bena Durungaldiek. Elkarte bat aukitie, zer joko moten daben. Izurretan ez dago moduen, lokala bat aukitiek zer joko moten daben, elkarte bat aukitiek zer joko moten daben. Eta gero ganera, etxe bat aukitie, astolako etxie, legalizaute eta batzarrak iti eta libre, territorio libero batzarrak itiko, nik guiziko nahi jakin, ireatik aparte, zenbat eta zenbat batzar egin diren etxe hortan. Hori da, aneota gisa, euskaltzaindiak, euskara batue, oinarrizek, edo arantzazuko esan da, erabakizek ofizialki, 78 astolako etxin hartu bazen ligurasoko egun baten. Azarun batien, egin euskaltzaindiaren batzar berezi bat astolako etxien, eta hango rekomendazio linguistikoak astolako etxien, pasabarra euskaltzaindia, euskaltzaindia baketan dino, astolako etxin bildurik, eta holan daño, zenti hortan, igual Gernikan eta, ez da beki suerte hori. Herri honek aukiduan, gure aurreko honek aukiduan suerte izan, espazioek eta erakunde bat. Hori da, erakundi legalizatzeko. Biarriteko, erakundi birrizenik ez da auki herri honek. Hortan, jentie batzak zan eta birritxe ban. Hau sol lana edo nakue. Baina gari hartan, kara la galeria, kara Goberno Zibileri, kara al Kapitan Hidalgo, eta ezagin hori, zerbait bizun. Urkelako euskal jaizek, izan ziren, azkenien, persona batzun iniziatiba pribatu bat, ez duen. Nazo gortan beren izan da norzan bultzatzai hor, janezek eta kontatzen dabe, jesu bitan esan da, ez duetan egozin nien, oskozetan enkuadriako eta nire enkuadriako, eta bera oso ganera urkelako jaizek bultzatzai horrek ezaban ikusi, ze hiri batzukaren jau izan. Esan izen barrenetxea bat? Bai barrenetxea. Aizen zan bultzatzai, azkenien urkelako euskal jaizetan iniziatiba personal batetik eta talde batetik aurrera urteko orduen, gereak dago, gereaz laguntzen deu, gereak asumitzen deu, bultzatzen du, jende horrendi baten, gereak eban ez esan, aglutinar, iniciativas y formas.